Bermeoko EAJPNV udal gobernuari eskatu dio arintasunez esku hartzeko udalerriko kirol instalazioen egoera txarra ikusirik. Hain zuzen ere, Itsasgane futbol zelaiko, penta zelaiko aldagelak konpontzea eta areneko kiroldegian legeak exigitzen duen larrialdietarako eskailera instalatzea eskatu du. Aritza Baroak, bozeramaileei jeltzaleak azaldu duen moduan, Bermeoko udalak 600.000 euro jasoko ditu udalkutsaren foru funtsetik. Udala aurrekontua diseinatu zuenean aurreikusitakoa baino kopuru handiagoa, ia bikoitza. Proposamena bide bi horretatik dator. Bat, penta futbol zelaiko aldagelak egoera lamentablien dauzenak eta 200 neskamuti baino gehiago guzeten dauinatan inbertsio bat eitzie, urgentemente, eta bigarrena, areneko kiroldegiren legie beteteko eta erabiltzaile danon seguridadie garantizeteko, larrialdizetako eskilari itzi. Eta hori dana, udalkutsatik datozkun diru sarrera horrek erabilitze, ze aurreikusi dune baino, 300.000 euro gehiagoko sarreri okingu. Beraz, dirue badau.